Ariketa honetan berriz antzeko zerbait. Komutazio zelula bat gauza da hemen alderantziz marraztu digutela, baina funtzionamendua berdina izan behar da. Guk ulertzen ditugunez gauzak errasiken behar ditu. Eta eskatzen digute grafikoki irudikatzea hemen intensitateak eta tensioak eta bar, sekuentzia, etengailuen sekuentzia hauen arabera. Beraz, ja, hasi gitezen orduen. Hemen esaten digute iturri hau, ja, 25 voltioko dela, bi, bat 50, L ere ematen dizkigute eta sekuentzia hau. Orduen hemen ere nahiz eta beste gauza batzuk eskatu, hasi gaitezen pentsatzen. S2 on egon behar da. S2 itxita egon behar da hasieran. Horrek zer esan nahi du? Intensitatea hemen marraztu dute teorian ikusi dugun bestaldera. Beraz, hau baldin bada 0 voltio eta 25, hemen gertatu behar dena da intensitate hau haunditzen hasi behar dela norabide honekin. Beraz, positibo izan behar da honentzat. Beraz, hau I edo IL, nik beti IL esan diot, zer gertatu zaio hasi behar dela haunditzen. Hasi behar da haunditzen, ez daki noraino, o nutzaino, puntu batera, gero irikitzen denean, ikusko dugu zer gertatzen den, kalkulatu ezagun zenbaden intensitate hau. Iazpi bat. Eta denbora hau baldin dakigunez grafikoki malda hau izan behar da. Iazpi bat, aldatzen den iazpi bat, zati denbora hau, 10 minus iru edo milisegundo bat, eta hau izan behar da bobinaren formula antzekoa. Bobinaren tensioa zenbada hau itxita dagoenean, 25 kentzero, 25. 25 da bobinaren tensioa, zati bere balioa milihenri bat. 10 minus iru. Beraz, zenbat igotzen da intensitatea atal honetan, milisegundo batean, 25 ampere arte igotzen da. Bai, hori da. Hau badakigu, 25 ampere dela. Bale, zer gertatzen da orain? Irekitzen da, S2 irekitzen da, beraz, hau itxiko da, eta gertatu berdena da, hau tensioa bobinan, norabide honekin, irizpide honekin, izan behar da, 25 ken, minus 25. Beraz, tensio negatiboa denez, erori egin behar da. Denbora gutxiago dagoenez, 0,1 milisegundo, kalkulatu ezagun, ia, irukitxo honetan, daukagu orain intensitate aldaketa hau, iazpi bi, eta grafikoki malda hori da, iazpi bi, zati denbora, ematen digutela, 0,1 milisegundo, eta hori izan behar da, bobinak daukan tensioa zati L. Eta bere tensioa da, esan dugun bezala, A, 25 berrogeita mar, minus 25, baina nik grafikoki nagoen ez dena positiboa egiten, berriz 25 volti egon behar dira, beste norabide, baina 25 zati milihenri bat. Eta hemendik hau kalkulatzen baduzue niri atera zait, eta bere zuek egitzazue beto, hau honekin duga, pues 2,5 amper. 2,5 amper azpiruntze, jeisten da, 22,5era. Eta 2,5 amperetara. Jistena, 2,5 amper ditxi da. Berriz igotzeko, hau izten denen, berriz igoko da, malda berdin honekin, baina denbora gutxiago, eta berriz kalkulatu beharko nuke hau. Ia, malda hau izan behar da intensitate aldaketa hau, iazpi iru, zati denbora hau, berriz 0,1 milisegundo, 0,1 milisegundo, berdin, bobinaren tensioa hau S2 itxita dagoenean, da, 25, zati milihenri bat. Eta hemen berriz ateratzen da 2,5 amper. Beraz, jeitsi dena berriz igotzen da. Berriz igoko zen 20 amper horietara, eta hoxe da gertatzen dena hemen, hau da, IL, bobinaren tensioa, dala I bat, hemen, baiken dugunez, I bat, iturri hontan daukagun intensitatea, dagoela potentzia ematen, eta ikusi dezagun zenbat ailegatzen den onutza, iazpi bi. Iazpi bi, hemen bertan egingo dugu, bai, zenbat da intensitatea. Boz begira, S2, hau itxita dagoenean, intensitatea 0. Intensitatea da 0, iazpi bi baldin badau, 0 denbora guzti honetan. Izan bada 0. Horrela da. Eta gero, azpiko irikitzen denan. Eta goiko itxi, bobinaren intensitatea hemendik doa. Bobinaren intensitatea dela hau, hortik doa. Hogeita bost voltio horietatik, hogeita 2,5 ontzaino. Hau da, bueno, behiko zakarra, hau da, berriz hemen 0 izateko, eta bueno, hemen berriz berdin izango nuke, hau, itxiko zen beste 2,5, beraz, berriz hemen S2 irekita dagoenean, dagoikoa itxita, hau iturri hontako intensitatea, hau izan behar da. Hemen 20 voltio, 20 amper, hemen 22,5, eta intensitate hau izan behar da. Hemen 0, eta hemen 22,5, 25 barkatu, 25 eta 22,5 arteko intensitate hau lauki forma honekin. Eta azkenik,
VA irudikatu dezakegu, V ez dute eskatzen, baina VA ere askotan eskatzen dugu, eta VA, ja, ozuzten nago ateratzen zaidan, alaxe pasabitzango nuke, ikusten duzu, VA, ze izan behar da. S2 itxita dagoenean, S2 itxita dagoenean, VA dala hau, 0 voltio. 0 voltio, onutzaino, eta irekitzen denean, eta hau itxi, hemen izan behar ditu, 50 voltio, 50 voltio. Hemen, berriz ere, itxita dagoenean S2, 0 izateko. Hau izango zen, 50 voltio. Hau izango zen VA, IB, iturrientako intensitatea, eta hau. Hemen kalkulatzen baduzue, iturri honek ematen duen potentzia eta honutza elegatzen dena, naiz eta intensitatea zer izan, aldi bakoitzan, potentzia berdina atera berzaitze. Ariketa honetan ere eskatzen digute ze etengailu erabiliko zen dituzke aplikazio honetan. Aplikazio honetan ikusten dugu intentsitatea beti dela positiboa, eta hau itxita dagoenean hemen duala intentsitatea, eta hau itxita dagoenean hemen duala. Beraz, etengailuak erabakitzeko, zuek pentsatu beharko duzue konfigurazio honetan, MOSFET eta diodoa horrelaxe, hau izan behar dira, etengailu unibertsalak. Beraz, begira, intensitatea gora doanean, eta bakarrik gora joan behar denez, nahikoa izan behar dugu goikoan diodo bat izatea horrelaxe, eta azpikoan intensitatea beti joan behar denez onutza, eta kontrolatu dezakegunez etengailu edo MOSFET batekin, horrelaxe konfiguratzen badugu, S2 nahikoa izan behar da. MOSFET bat azpian intensitatea horrelaxe etorri behar delako. Eta diodo bat goian nahikoa izango zen. Hemen zalantzak baldin badituzue, proposatu dezakezu bi etengailutan konfigurazio hau jartzea, eta, bintzat, gaizki ez da bariketa, ez da eraginkorrena, baina hau izango zen. Bale, ze abantaila ditu bihurgailu itzulkarriak erabiltzea autoelektriko batean. Hemen frenatzerakoan sortzen den energia bueltatu dezakegulako bateriara, eta bateria energia ematen dagoenean, potentzia bestaldera duala, hau izango zen.